ondorio eta azken erronkei buruz hitz egingo dugu osasuntsu eta pozikeko gaurko programan. Eta horretarako Irati Ruiz, medikua, dugu gurekin. Kaixo, Irati. Kaixo, itxaso. Beraz, ondorioak eta azken erronkak, egun hauetan egon gara, gai asko aipatzen, eta gero nola aplikatu ditzazkegu guzti hauek, ariketa fisikoa, elikadura orokorra, sedentarismoaren saieskera hori, gure egunerako bezutan zebatutan, igual informazioa dakigu, baina nola aplikatu? Azkenean, behar duguna bada motivazioa batez ere, ez? Behin motibatuta gaudenean, jartzen ditugu helburu batzuk, bai epe laburrera, nola epe luzera, betetzen joan bargarenak, ez? Eta behin helburu horiek beteta, hori ikusten dugu zein den gure progresioa, eta epe laburrera jarri behar diren helburuak badira adibidez. Txikiak, ez? Bai, txikiak, ez gara zentratu behar helburu handitan, ez? 30 minutu ibiltzea adibidez, hasieran horrekin nahikoa izango litzateke, ez? Eta gero gutxinaka helburu horiek ahalik eta handien izatea, ez? Epe laburrera eta epe luzera. Epe laburrera ere, astean 3 barazkiak jatea, ez? Hosto berdeko baraziak adibidez, esan dugu badirela C vitaminan aberatsak, eta hori oso helburu ona litzateke epe laburrera ere. Eta epe luzera ja, ikusi ditugun gaixotasunekin erlazionatuta hori sedentarismoa ekiditea, ez? Eta horrela perrediabetesa, bihurtzeko gaixotasunak, Alzheimerra, Parkinsona bezalako gaixotasunak ekiditea epe luzeago bat. Eta adibidez, motivazioa eta autodisziplina eta nola bermatu alditugu? Ze jende batzuk, zenbait jende badauka kriston autodisziplina, ez? Txikitatik landutakoa, baina nola landu edo, nola mantendu? Egin behar duguna bada, helburu errealistak jarri, ez? Eta behin helburu horiek beteak, ospatu, ikusi zein den gure progresioa, horrek ere motibatzen gaituelako ahalik eta gauza gehien betetzera, ez? Ere garrantzia asko dauka lagun edo adiskide sareak, horrek ere motibatzen gaituelako jarri ditugun helburu horiek betetzera, eta oso garrantzitsua da hori autodisziplina hori eta ikusi dugun egin dugun progresioa ikustea, batez ere horrek errefuerzo positibo bezala funtzionatzen duelako. Eta adibidez, kriston sedentarioa den pertsona batekin, beti kexaka da bilena ez, eski ni horrelakoa naiz, eta ni horrela naiz, eta ez dut ezer egiten aldatzeko, bera kontziente da, bera badakin, daukan bizimodua ez dela egokiena, baina ez dago modurik hortik ateratzeko. Azkenean guk egin behar duguna bada txipa aldatu, ez? Eta bai lagun sareak edo familia sareak lagundu gaitzakela pauso hori ematera, baino osasun arloko profesionalek ere zeregina daukate egin horretan, ez? Eta adibidez medikuak, profesionalek aholkuak eman ditzakete ohitura horiek hartzeko eta hori progresio hori hasteko edo helburu epe laburrera helburu horiek betetzea, ez? Hori bermatzea. Bai. Ja, eta ze estrategia adibidez erabili ditzazkegu, ez? Osea, rutina ezakit toxiko, ezakit nola ditu edo ezain osasuntxo horiekin apurtzeko. Ze estrategia? Esan dugun bezala, helburuak jarri behar ditugu, ez? Helburu batzuk jarri behar ditugu. Baina helburu hori izateko, hau da, ze helburuak, karo, ez? Behar ditugu, baina helburu horiek izateko, ez? Nola, ze estrategia bila? Orain gurura ez zait estrategiarik etortzen zehazki, ez? Baina azkenean guk eman ditugun gomendioak elikadura aldetik eta ariketa fisiko aldetik, hori 30 minutuko ariketa fisikoa horrekin hastea aski izango litzateke, ez? Azkenean egin behar duguna bada txip aldaketa bat eta bai hori oinarria izan behar dela oinarria egon behar da guregan, aldaketa hori eman nahi izanean, baina eske zure habituak aldatu nahi ez baldin badituzu oso zaila da hortik ateratzea, ez? Eta bai osasun aldetik eta profesionalek aholkuak eman ditzaketela, baina azken finean zuk habitu horiek alda nahi ez badituzu oso zaila da hori aurrera jarraitzea. Ja. Ezakit, igual txokezko estrategiaren bat igual egongo litzateke, ez? Txokez. Bai, ezakit zerbait, erretzaiekin, ez? Hasi zen, hori argazki txusiak eta jartzen, eta hau eta bestea.
horrek egia da, zer funtsiona dezakela horregatik egin dute, baina bai, erretzaileek orain, erretzen dutenek, kajetian edo ikusten dute hori dagoela, eta ez diote erretzeari uzten argazki hori ikusteagatik, ez? Bai, zuk eman bueno, igual batzuk bai. Batzuk bai, baina oso zaila da, osea, erantzukizun hori hartzea eta esatea nire bizitza aldatu nahi dut eta osasuntsu edo egon nahi dut eta hori jarraitu nahi ditut gauza osasuntsuak, ez? Hori ematea oso zaila da. Osea, norberatik atera behar da hori argi dago. Bai, zoritxarrez, ez? Erantzukizuna norberarena da, azkenean. Guk gomendioak eman ditzakegu, baina bai, erantzukizun hori bakoitzak bere. Mila esker Irati. Zaila batzuendako, baina, bueno, arituko gara horretan. Baina guztiak animatzen ditugu. Hori da. Habito osasungarriak. Hori da. Mila esker Irati. Ez horregatik itxaso. Estresak kudeatzea osasun mentala zaintzeko garrantzitsua da. Estresak, depresioa, antsietatea eta antolatutako gaitzak sor ditzake. Kudeaketa egokia ala nola estresaren ariketak, meditazio edo psikoterapiak pertsonaren emozioak eta burmuineko funtzionamentua orekatzen ditu. Horrek ondorioz kontzentrazioa, sormena eta egonkortasuna hobetzen ditu. Gorputz fisikoaren osasuna babestea. Estres kronikoak tensio altua, bihotzeko arazoak, irregularitate gastrointestinalak eta ahuldade immunologikoa eragin ditzake. Estresaren kudeaketa ala nola ariketa fisikoak jarduera erlaxagarriak edo aromaterapiak hormona estresaren eragina murrizten laguntzen du eta gorputzaren osasuna babesten du. Harreman sozialak hobetzea. Estresak pertsonen harremanak kaltetzea eragin dezake, nekea, iritzi konfrontazioa edo bai sozialaren urraketa ekarrita. Estresaren kudeaketa on batek pertsonen elkarrizketa, laguntza eta ulermena sustatzen ditu eta harreman hobeak eta sendoagoak lortzen laguntzen du. Bizitza kalitatearen hobekuntza. Estresaren kudeaketa egokia bizitza kalitatea hobetzen du, pertsonak buru argitasuna, autoestimoa eta emozioaren kontrola mantentzen duelarik. Bizitzako erronka kudeatzea atseden egokia eta pozik egotzeko estrategia osasungarriak gehitzen ditu eta horrek ondorioz, pertsonen ongi egotzea eta satisfazioa hobetzen ditu. Estresaren kudeaketa ezinbestekoa da osasun fisiko eta mentala egonkorra mantentzeko eta bizi kalitatea hobetzeko. Gaurko hitzaldian irinfinduei buruz hitz egingo dut eta zergatik gomendatzen den horien kontsumoa murriztea. Zer elikagaiekin ordezkatu daitezken eta nola lagundu dezakegun ohitura osasungarriak hartzen. Zergatik da gomendagarria irinfinduen kontsumoa murriztea? Bueno, irinfinduak adibidez ogi zuria, pasta zuria, opil industrialak, hauek prozesatzean zerealen zati osasungarriak ala nola zuntza, vitamina eta mineralak kentzen dizkiete. Ondorioz, produktu hauek gluzemia igoarazten dute, azkar eta horrek lotura zuzena dauka bi motako diabetasarekin. Gantz pilaketa ere ematen alda eta gaixotasun kardiobaskularrak bultzatzen alditu. Gainera, zuntz faltak digestioa moteldu dezake eta asetasun sentipena murriztu egiten da. Zer elikagaiekin ordezkatzen alditzen ditugu? Bueno, aukera osasungarriak izango ziren ogi eta pasta integralak, hau da irin osoarekin egindakoak, lekaleak, ala nola dilistak, babarrunak, txitsirioak, karbohidrato konplexuak eta proteina ematen digutelako, arroz integral edo basmati arroza eta kinoa bezalako pseudozerealak, barazki eta tuberkuloak, adibidez patata gozoa eta kalabaza, ogiaren edo pastaren ordezkoa izan daiteke zenbait plateretan. Nola murriztu ditzazkegu irinfinduen kontsumoa gure egunerokoan? Hona hemen estrategia batzuk. Erosketa arduratsua egin behar dugu. Etiketak irakurri
eta lehentasuna eman irin integrala edo zuntz askotakoa jartzen duen produktuei. Prestaketak etxean egin. Etxean ogi edo bizkotxo osasungarriak saiatu egiten. Irin integralekin eta oloarekin egindako platerak. Poliki-poliki gan-ohiturak aldatzen. Ez da beharrezkoa egun batetik bertzera aldatzea eta aldaketa handirik egitea, baina hasi poliki-poliki. Ogi integralarekin hasi gosarian eta poliki-poliki bertze elikagai osasuntsuak gan sartzen gure plateretan. Eta sormenarekin zuk aldatu. Pasta baten ordez, adibidez, kalabazin zinta edo lekalez egindako pasta erabil daiteke. Zuntz mantenugai eta elikagai benetan aberatsak jateak gure energia maila, digestioa eta osasun orokorra hobetzen du. Ariketa honekin abdominala landuko dugu. Goian mantenduko dugu 20 segunduz eta bi aldetara egingo dugu. Orain, belaunen mugikortasuna edo mugimendu erraztasuna landuko dugu. Beti ikusitako mugimenduak, olakoak, agian egiten duena da, gure belaunak pixka bat ukituta baldin bada daude, mintzea gehiago. Zeren gure gorputzaren konpresio osoa dago. Orduan, lehen da bizi egin dezakeguna da, buruz gora jarri, pixka bat zuzendu gure gorputza eta egingo dut suabe, lehen da bizi hanka batekin eta gero bestearekin. Mugimendu hauek elkartuta, bateratuta, albo batera eta bestela egin ditzakegu. Mugimendu hauek eginda, soilik belaunak ez ditugu mugituko, baizik eta aldakak eta iliakoa sakroarekin mugituko dugu, albo batera eta bestera. Hasteko, ikasi behar dugun lehenengo gauza da, une txiki horiek identifikatzen ikastea da, ez? Zer da une txiki bat? Gustora egontzaren edo zein momentu. Irauten aldu minutu bat, irauten aldu ordu bat, irauten aldu egun bat, irauten aldu oporraldi oso bat. Jakin behar dugu, identifikatzen kalera atera garera, eta aspaldi ikusi ez dugun pertsona batekin elkartu garela 2 minutuz, baina nahikoa izan dela postasun hori sentitzeko. Eta ikasi behar dugu ere momentu horiek eskertzen, ez? Eta esatea, bizitzan ere, momentu txiki hauek zoriontsuago egiten naute. Seguna oso azkar pasatzen zaigu ardura asko ditugulako eta une txiki hauek ere hor tartean pasatzen dira konturatu gabe. Eta bagian askotan bukatzen da eguna eta ez daukagu oso sentsazio onik edo probestu digunik beste modu batean, ez? Ardurak ez diren gauza horietaz aparte. Une horiek identifikatu, eskertu hor ditugula, gogoan euki, errepasatu eta kontatu beste pertsona bati, hau gertatu zait edo bestea, edo ez dakizinekin elkartu naiz eta kontatu dit ez dakizer. Gozatu behar dugu ere bai kontzientziarekin, hau da, baldin banaiz paseo bat ematera txikia izan arren, gaitasun euri eukitzea momentu horretan egotearena, arnastea, usaintzea, koloreak ikustea, temperatura nabaritzea horrelakoa gauzekin, fijatzea, kafe hartzeari nainaz lanaren erdian, hor nire atxeden aldian, kafe hortaz gozatu, usaindu, zaporea sentitu, naiz eta 5 minutu besterik ez izan. Edo gaur aurrekin bakarrik goizeko gozaldu eta tarte horretan egon naiz, oso denbora gutxi, positiboki gogoratu eta eskertu egunean hori egiteko aukera izan duzula. Horrek zer eragiten du, eguna bukatzen denean, behintzat
kontzientzia hartzea guk ardura eta egin behar guzti horien artean ere, momentutxo zoriontsu edo politoiek izan ditugula. Gobierno de Navarra. Nafarroako gobernua.